Kaixo, nire izena Ricardo da, filosofia irakaslea naz eta filosofia mentiko kidea ere bai. Datorren urtean dakizuen moduan filosofia da irakasgabe eta aukeratu ahal duzuena, eta nire asmoa da honen bidez azaltzea irakasgai honen ezaugarriak. Irakasgai honetako edukiak lau bloke tematikoetan zabaltzen edo zatitzen dira. Lehenengo eta behin filosofia, bigarrena gure identitatea, hirugarrena gizartearen egitura guan, eta laugarrena errealitatea aldatzeko posibilitateak. Lehenengo gaiari buruz, esan behar duguna da filosofiaren jatorria azalduko dugula, eta baita ere filosofo batzuk nondik norakoak aztertuko ditugu. Sokrates, sofistak, Platon, adibidez. Baita ere, jakintza alorrean dauden jakintza mota ezberdinak bereizten ahaleginduko gara, mitua, filosofia eta zientzia bereziki. Baita ere, baloratuko dugu jakintza gauza positibotzat. Bigarren blokean gure identitatea landuko dugu gu zer garen eta gure izararen ezaugarriak zeintzu diren. Horretarako erabiliko ditugu psikologiaren ekarpenak eta amaieran konklusio batzuetara helduko gara. Hirugarren blokean gizartearen eragina aztertu beharko dugula, ze ezin da azaldu gizakiaren edo pertsonaren identitatea kontutan hartu gabe gizarteak duen eragina berarengan. Eta baita ere, kultur gatazkak ere aztertuko ditugu. Gaur egun globalizazioa dela eta kultura ezberdinetako pertsonak elkarrekin bizi behar dugula, hiri eta herri berberean, eta horrek zenbait arazoa sortzen ditu. Laugarren blokea hirugarren ebaluazioan landuko dugu, eta munduko egungo zenbait arazo moralaz arituko gara. Horren ondoren, klasea zatituko dugu talde txikietan, eta talde bakoitzak hartuko du gaur egun dagoen arazo moral bat, eta horren hausnarketa serio, sakona eta oso ondo dokumentatuta landu beharko dute, eta gero klasean aurkeztu. Bueno, bosgarren puntuan metodologiaz arituko naiz, eta bereziki esan behar dudana da ikasleen parte hartzea oso importantea da metodologia honetan, metodologia aktiboa bultzatzen dalako. Irakaslearen rola ez da izango klase magistralak ematea, baizik eta laguntzailea, aholkularia, ikasleak motibatzen dituena. Beraz, horretarako ikaslearen inplikazioa ezinbestekoa dela, eta horretarako baita ere askotan erabiliko ditugu teknologia berriak beharrezkoak direla gure metodologia aurrera eramateko. Nota, edo azkenengo ebaluazioetako notak eta azkenengo kurtsoko nota, klasean egiten diren lanak eta bai taldeka, bai bakarka kontuan hartuko direla. Eta lan horiek oso desberdinak izango direla, batzutan izango dira bideoak, beste batzutan galdeketak, lanak, proiektuak, eta bar. Amaitzeko, aurtengo ikasle batzuen iritziak entzuteko aukera dakazue. Filosofia hartzekotan basaude hartu. Asko merezi dau ze bizitzaz hitz egiten da, eta bizitza zelakoa da oso garrantzitsua da jakitea. Zergatik garen horrela ikasten da, tipo gure pertsonalidadea den dana genetikoa edo gure erabakiengatik be. Ez da utzaparik, guri tokau jakun irakaslea oso jatorra da, eta sorte aukin dugu, ze zozeiteko eskatzen badotzazu, pentsatzen da eta ideia ona bada, baiten da. Lanak da aurkezpenak dauz, batzutan banaka eta beste batzutan taldeka edo binaka, baina gauza askok iritzi pertsonalak direnez, banaka izan behar dira. Aurkezpenekin ikasten da, talde bakoitzak gaiko zati bat aurkezten du, eta horrela ikasten da. Lehenengo ebaluazioan Sokrates, Anaximandro eta horrelako pertsonen aurkezpenak egin genituen, baina gero horrelako gairik ez dugu eman. Bigarrenean, kultura, hezkuntza eta horrelako gauza garrantzitsuei buruz hitz egiten da, tipo ume basatiak.
Hirugarrenean egoera honekin asko ezin da egin, baina egoera hau gertatu baino aurretik hasitako utopia proiektuarekin jarraitzen dugu. Beste batzutan debatekin ikasten da. Nire gustukoena da debatiek, ze azkenien iritzi asko dauzenez, asko pentsatzen eta ikasten da, eta debatitzeko edozein gai balio dau. Ze azkenien iritzi asko dauzenez, asko hitz egiten da, eta oso ondo pasatzen dugu. Filosofia merezi dau, así que hartu. Bueno, aurten nik filosofia aukeratu dut, eta oso gustora ibili naz, gomendatzotzu eta filosofiara puntatzie, baina ez da danontzat. Ez baiatzu gustatzen hausnartzie eta gero zure ideiak partekatzie taldekideegaz, eta ez dakit, horrek gauzak eitzi horrelakuek edo idazti, eta ez totzuet gomendatzen filosofiara puntatzie. Baina bestela, gustatzen baiatzu, oso gustura ibiliko, irakaslie oso majoe da, eta ez dugu azterketak egiten, lanak bai, hori bai oso espentsago oporrak diela, baina azkenien lanak da klasien egiten die. Ez podutzu moten denbora itxien emigozu, baina hori, izeten dela bastante klase relax. Da uste ondo etortzen jakule danoi lantzien behin apuru bat gelditzi eta pentsati zer egiten da ari gaien, da jazta. Venga, animo. DBH laun, filosofia aukeratu nuen bi arrazoi nagusirengatik. Alde batetik oso interesgarriak iruditzen zitzaizkidan emango ziren edukiak, eta beste alde batetik oso erakargarria iruditzen zitzaidan lan egiteko era. Kurtsosan zehar filosofian egon izan den giroa oso atsegina izan da, eta ni oso gustura noan klasera. Gainera, irakaslearen aldetik ez egoen azalpen oso potolorik ez da txapandik, eta orduan klaseetan hobeto pasatzen zenuen ezinelako aspertzen. Filosofian eman ditugun edukiak oso interesgarriak iruditu zaizkit, hori bai beste batzuk baino gehiago, eta gehien gustatu zaidana izan da kulturen inguruko gaia. Taldekideak eta edo bikotekidea zuk aukeratzen zenuenez, horrek zuen lan egiteko eran ere eragina zuen. Zeren eta hobeto lan egiten zenuen eta gusturago. Filosofian aukeratutako filmak ez zaizkit aspergarriak iruditu eta oso ondo egon direla uste dut. Debate gutxi egin ditugu, baina ikasle batek debate baterako tartea eskatzen bazuen, tarte hori izaten genuen debate bat izateko klase guztiaren artean. Nik oso erraz eraman dut aurrera irakasgai hau, azkenean nota lanen bitartez ateratzen zenuelako, eta ez zegoelako ez da etxeko lanik, ez da azterketarik. Gainera, lan horrek egiteko klasean zenuen denbora nahikoa zen lan hori amaitzeko eta etxera ez eramateko lan hori egiteko.